Atera gara ona, daugun erasoakati hemen, barremiko trabezian. Dago zirkulezio asko, kotxe asko, kamei asko, dezdeuko hemen ester. Ez azterarik, ez paso zebra ez zebez. Dorrez egatik, seguru edo zenetik, egin du hau. Gugok gindun diru laguntza bat plan foralekoa, egiteko hemen trabezie, eta zerak eta gehiteko, konpontzeko, eta infraestruktura departamentuko ez dozkuitzi egiten hori obrori, horri segati gauz hemen kamino eta atalatu da gaur. Arabako furaldiak nahi gure dut egin desbioa edo zirkunbalazioa barremion. Ba hemen ez dago tokirik egiteko, zirkunbalazioa barremioko eginte dago, autopistia dago eginte. Dorregaz, emondizela baimena saltzeko aretan, eta igoteko altue kamei eta kotxeantzat. Gitxien ez be kameientzat. Dorregati guk ez dugu egin, zera barianterik egin dinera, kameiak desbiatu autopistatik, eta hemen azterak egin.